hasiko dira euskarazko hildoarekin eta gero igual jarriko dutela gaztelezko. Hori da entzun duan azten gauza. Entzunakoaz, ez? Bueno, nik ez dakit entzunakoaz. Itziar zerretik batizu hori, berak esan du entzun... Nik Jaime Bilatezakin. Bueno, nik bileretan entzun dut eskarretik. Teoria da, batxilergo, dituzuen ikasleak, artestanikoan batxilergo ikasleak, euskaraz ari dira lantzen, ez du zentzurik, zenbera egin egiten da goi mailako zentrua. Goi mailako zentru bat izango da, beraz. Ez du zentzurik. Baina, berazko taldeak ere badaude. Ibarreko landako institutu eta euskara dutzean egin. Batxilergoa euskara. Batxilergoa, ez Ibarreko landako institutu. Baina, hori... Nik bihar bertan aurkezten bat daukat, taldeak da. Artestenikoan. Ibarreko landako artesteniko batxiler bat dirua. Bertan noa eta beraz izango da. Apuntea egin badezaket, hori da apostua behar duguna. Gazte hori edonak euskaraz baldin badakiten, zergatik egin behar dugu egin. Zergatik egin behar dugu. Institutuko oinarri jarri bat dut duzu itziar, institututik ez dut sustentu dutuak. Batxiler hori agaztera erremonda. Baina ikasleak euskaldunak dira. Ikasleak euskaldunak dira. Oigan urte irakasleen Euskarazko apostua egiten du Eusko Jaurlaritzak. Ez dakit, berandu datorrela, eskola, oso berandu. Ez, eta euskara zaiela. Torten bada, izan daitela euskaraz, eta gazte horiek uki dezatela aukera, besteak ez duguna aukrin aukerari, beste batzuk gontza gainean ikasi dute, beste batzuk eskola pribatuetara joan gara, eta etortzen bada, eta euskaraz bada, barik posten naiz. Baina, eskuntza beste gai bat da, eskuntza ere zoritzarrez ez daukagu aukerarik gauza asko euskaraz egiteko ere, ez? Barkatu, agian nuke egin behar. Zuk euki duzu patxote egia. Zuk euki duzu, zan edut, eskola horretarako ditu zute... No. Eta horren dira. Patxo era figura ezagun bat, aktorea, dramaturgoa, pedagogo eta filologo. No, jakiteagatik. Galdera botatzen dizugu guk zuen. Jakiteko nola dauden gauzak ematen duz principios zitemore. Abian norbait egitu da posila. Joan, konvokatoria. Hori da. Nor daraman behar. Lehiaketa publiko bat irekiko da eta patxoi aurkeztu dira. Institutoetarako edo universidaderako. Bai, lehiaketa bat izango da. Ez konvokatoria publikoa. Bueno, iritzia ere zute gauteko, ez? Agia zuela naturatu da. Amado guztietan ez dakit, baitik horren periferia aldera edo ezkarin joan zure, baina nik bai antzerki eskola, baina Bilboz pixka bat ari bagara, antzerki eskola Bilbon bada ere, pixka bat bere intzidentzia eremua Euskal Herrikoa bintzat izango zen, eta gero ez dakit segunetan nola planteatzen duten, garai batean esaten zuten del norte de España, ez dakit zein izango den. Baina tresnetara joan da, nik faltatxo bat edo nabaritzen dut, askoren artean, baina da, Bilbon adibidez, ez dakit beste lekuetan dagoen ere, ez. Baina ez daukagu leku referentzial bat jakiteko, aldi oro, egonkortasun batekin hor euskal antzerkia ikus dezaket. Ez dakit nola ditzen den hori, ditzen den Teatro Nacional, eta ditzen den euskal antzerkia programatzen den areto bat, baina aldi oro, batzuetan esaten dugu Bilbon aldean ez da ezer programatzen euskera. Gero basoaz eta begiratzen baduzu programa, uste duzu badaudela eta egondala jendea, eta zakizea, baina ez egonkortasun batekin.
Ja fakultate ez da horretarako ez. Ez ez fakultatea gehiago da papur bat eta zet beharrak eta... Bilbora bertatuta zure galdera ikusten dira zenik erantzun ez dira. Egonkortasuna da oso garrantzitsua. Publikoak ez deko egonkortasuna behar da, eta behar bada, eta ekitea, eta denbora garrenean publikoa ez egiten da, publikoak badaki, igual beste honetan ezin dut, edo honetan ez dut bilurik. Baina, badaki hor programatzen dela antzerkia euskeraz, eta lehen urteari eutxi, eta bigarren urteari eutxi, eta hirugarren urteari eutxi, eta apurka ez dakit, publikoak horrela lortzen dira. Ezer eginez ez dira lortzen, hori argitako. Eta gero, ez du nik bakarrik esaten, eta beste lehenengo zuok edo zuten, baina Bilbon falta da euskararako plangintza bat, plan estrategiko bat. Eta jende asko esaten du, eta pentsatzen dut zagoela egin da horrein dukizaz, zera eratuta. Baina plangintza horretan benetan bultzatuko zein gehiago euskara. Gogoratu esan hori beste. Uste dut abesti zela, esaten zuen hori, Bilbon euskaldun dutaia euskara saldu zego bera. Oso garrantzitsua da Bilbo euskararen gerorako. Eta plangintza horretan eta hori udanetik etorri beharko zen ekimena euskarazko antzerkiak bilduko. Eta ikusgarritasuna ere, zuekatu zuen nago eta interesgarria dut. Batzutan badira euskarazko gauzak, baina jendeak ez daki nola esan. Eta pasatzen dira horrekabean. Eta konbainiek zin diote utzi gehiago zera kontuari, eta igual bosgarren egunean hasiko zen jendeak bat, baina kabarroke usten dio bostegunez antzerki simpati. Gero uste dut eraginkortasuna bilatu behar dela ere ematen diren laguntza. Nik esan dut lagundu behar dela, zailtasun asko dagoelako, baina eraginkortasuna egon behar da, sustapena bultzatu behar da, ezagutaraztea eta herritarrei heltzea zer egiten den eta non dagoen, askotan... Jakin mota askotako... Asko ez dakit, asko eta euskaldun asko ez dakit. Bilboko ez dakiz etxokotan euskeraz programatu dutela. Erabili ez dugun gai bat ez eta nauri dagoki dagokotxingo da agian esati bat, nik uso jente askori dagokion zer bat. Eta amateur gisa da bintzen eragina historia honetan. Galdera zaila, erantzun zaila. Neurri batek karte egiten diola entzun dut. Neurri batek entzun dut, karta bainan, mesedean dizuela, ze ikusleak edo sarreak sortzen eta bideratzen zituelako. Antzerki amateurra. Eta kaltez... Publikoak entzeziola profesionalari edo. Nik uste dut panorama... oso desberdinak girela panorama... nik uste dut. Eta, no dakigunez eta uste antzerki amateurra oso garrantzitsua izan da euskarazko antzerki. Eta leku batzuetan bizirik dira, beste leku batzuetan hilda, baina nik uste dut azken markadan edo berpiztu egin da horietan oso garria da. Horretan ez naiz materia ditua. Gero, gustatzen zaitu batean, zera, antzerki amateur ez dakit nola esan masiboetara hori antzerki amateur masiboa. Herri antzerki masiboetara bai. Nola bai, amateurrak dira, baina herri antzerkia. Zuena horretik uste dute zuela ikusi, baina izan da hori manerak zuzendutako Bermean eta Bergarako antzerki musika eskola mandako zera miserableak izan zen benetan diala, bitan ikusi nuen eta horretan ikusi nuen. Gero beste bat eman zuten eta ezain lortua ez da. Eta, nik uste dut antzerki amateurra dela benetako arrobia edo jendea zaletzeko eta jendea eman zen ere zera doka antzerkitatea